Gure jaiak ez dira egitarau bat bakarrik, elkar ikusteko, berriro elkartzeko, eta herri bat garela sentitzeko momentua dira eta aukera ezin hobea dira. Badakigu segurtasuna ezinbestekoa dela, baina badakigu baita ere denok gozatzeko modua jaiak ez dituztela segurtasun dispositibo batek bakarrik ziurtatzen, denon artean egiten ditugula. Horregatik, guztion erantzunkizunera ere jo nahi dut. Jaiak gogoz bizi ditzagun, ororen gainetik, errespetuz. Zaindu dezagun ondoan duguna, jokatu dezagun giza legez. Eta ez diezaiogun tokirik egin gure kaleetan eta gure jaietan ikusi nahi ez ditugun jokabideei. Denok libre, seguru eta gustura sentituko garen jaiak nahi ditugu. Erasorik gabeko jaiak, bizikidetza, errespetua eta berdintasuna oinarri izango dituzten jaiak. Guk ere hemengo jendea festetaz gozatzeko prestatu dugu gure lana udaltzainekin batera. Gure helburu lehena da prebentzioa, jendeak inongo arazorik gabe goza ditzan festak, eta arazorik egongo bada, arazori hori aurre egiteko ere egingo dugu lan. Baina esan dudan bezala gure helbururik garrantzitsuna prebentzioa da. Gure helburua importanteena da batez ere Getxoko herritarrok eta kanpoetatik edo inguruetatik etorriko diren personek Euskal Poliziaren babesa sentitzea.